Arnaldo Otegi EH Bilduko idazkari nagusiak estatus politikoaren inguruko adierazpenak plazaratu ditu astelehen honetan, pasaden ostegunean Gasteizko Legebiltzarrean izandako osoko bilkuran, gaiaren inguruan izandako eztabaidaren ostean. Euskadi Irratian egin duten elkarrizketan, Otegik akordioa egikaritzeko ez direla horrenbeste hilabete behar baieztatu du. EAJari erreferentzia zuzenare egin dio. Aukera aprobetxatu behar dela esaten dute orain. Norari da urteetan hori esaten, gogorarazi du Otegik. Ikasle abertzaleak taldeak grebarako deialdia luzatu du datorren urriaren 2. Astelehen honetan Iruñean eginiko agerraldian azaldu dutenez, ikasle mobilizazioen helburua Israelgo estatu sionista eta terroristaren genozidioa salatzea eta Israeli boikota egitea da. Gazara doan Global Summit flotillak erasorik jasango balu ordea, protesta aurreratu egingo lukete. Astelehen honetan ere, Australiak, Erresuma Batuak, Kanadak, Portugalek, besteak beste, Palestinar estatua aitortu dute, Nazio Batuen erakundearen asanbladaren aurretik. Maderas de Llodio enpresako langileek greba mugagabeari ekin diote astelehen honetan. Sindikatuek azaldu dutenez, zuzendaritzak enplegu erregulazioko espediente baten bidez, 39 langile kaleratzeko asmoa duela iragarri du. Langileek erakundek ez dutela ezer egin salatu dute eta eskualdeak pairatzen duen deslokalizazioa eteteko eskatu diete. Gabon guztioi eta ongi etorri irailaren 22 honetako albistegira. Astelehen honetan, Eusko Alderdi Jeltzaleko legebiltzarkideekin elkartu da Gasteizen Aitor Esteban, Euskadi Burubatzarreko lehendakaria. Bilerak euskara, etxebizitza, osasuna eta industria bezalako alorretako lehentasunak ezartzea izan du helburu. EAJaren hitzetan, herritarren egunerokoan dauden gaiei arreta berezia jarri diote. Jeltzaleek ere, Eusko Jaurlaritzaren, Euskadi Burubatzarraren eta Gasteizko Parlamentuko taldearen egiteko kohesionatua azpimarratu nahi izan du. Pasaden larunbatean aurkeztu zuten Bizkaiko gazte feministek aurtengo batera jotzea. 3. edizioa Zaldibarren ospatuko da urriaren 31 eta azaroaren 2 bitarte. Bizkaiko gazte feministek antolatutako batera jotzearen aurkezpena egin dute larunbat honetan. Ekitaldia urriaren 31tik azaroaren 2 bitarte ospatuko da Zaldibarren. Espazio publikoa hartzeko kontakizuna, autodefentsa eta konspiraziorako gaitasuna berreskuratzeko tresna gisa aurkeztu dute Euskal Herriko gazte feministek 3. batera jotzea. Gero eta gutxiago falta da ekitaldirako eta gazte feministak apurka-apurka ematen ari dira egitarauaren xehetasunak. Besteak beste bertso saio musikatuak, tailerrak, hitzaldiak eta kontzertuak antolatu dituzte. Maider Barañano Euskal Herriko gazte feministen kideak 11an egindako elkarrizketa batean aurtengo batera jotzearen testu ingurua azaldu zuen. Guk batera jotzea imaginatzen dugu beti gazte feministon sareari edo sarearen momentuari erantzungo dion ekimen bezala. Eta oraingo honetan uste dugu batera jotzeak izan behar duela gazte feministak elkartzeko momentu bat, feminismoan eztabaida gai direnak ekartzekoa. Ikusten ari gara nola bai ezkerretik bai eskuinetik erreakzionarismoz ari den feminismoaren kontra jarduten, eskuin muturraren igoerak ari gara ikusten ere bai feminismoa despolitizatzeko saiakerak eta guzti horren aurrean guk elkargune bat eman nahi dugu Zaldibarren. Beraz, urriaren 31tik azaroaren 2 Zaldibar izango da garaipenak eskuratzen jarraitzeko estrategiak pentsatzeko gunea. Feministek ziurtatu dute kaleak hartu eta konspirazio, borroka eta iraultza feministetan jarraitzeko topagune izango dela. Pasaden irailaren 20an amaitu zen Hendaian Palestinaren aldeko Ebaitik itsasora ekimena. Irailaren 10ean Tuteratik abiatu zena. Larunbat honetan Hendaian amaitu da irailaren 10ean Tuteran hasitako Ibaitik itsasora martxa solidarioa. 11 egunetan zehar 100 pertsona Euskal Herriko herri eta hirietan zehar ibili dira Palestinako herriari babesa adieraziz. Azken etapa Irunen hasi eta itsasoren aurrean amaitu zen, Hendaiako bulebarrean. Bertan, herriberatik kostalderaino eskuz esku garraiatutako mezu simboliko bat irakurri zen. Euskal Herriak Palestina ez duela ahazten esan
eta Israelek nazioarteko babesarekin ezarritako apartheid sistema salatuz. Jardunaldia ekintza zuzenek markatu zuten. BDS mugimenduko ekintzaileek ordu erdiz blokeatu zuten Santiago zubia, Irungo mugan, Palestinarren genozidioarekiko konplizitatea salatzeko. Geroago, Carrefourren aurrean bildu ziren, Israelekin dituzten harreman komertzialen amaiera eskatzeko. Martxan zehar, ekitaldi kulturalak, bazkari herrikoiak, hitzaldiak eta adierazpen artistiko antolatu ziren. Elkartasuna sormenetik eraikiz. Mobilizazioa arrakasta biribila izan dela esan zuten antolatzaileek. Itxaropena gaindituz eta milaka pertsona batuz. Kausa zabaldu zuten kolektibo, administrazio eta hedabideen babesa eskertu zuten. Azkenik presio egiten jarraitzeko deia egin zuten. Israelekin harremanak haustea, zigorrak ezartzea eta Palestinako herriaren eskubideak bermatzea. Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak mobilizazioak egin ditu Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan larunbat honetan, irailaren 20an. Bertan, Jaurlaritzak herri ekimen legegilea legebiltzarrean blokeatzeko eta eztabaidatu ez dadin hartutako erabakia salatu dute. Euren aldarrikapena gutxieneko pentsioa lanbide arteko gutxieneko soldatarekin parekatzea da. Horretarako, aurkezturiko herri ekimen legegileak pentsio baxuenei osagarriak ezartzea proposatzen du. Donostiako Zinemaldiaren 73. edizioaren 4. eguna da gaurkoa. Orain arteko nondik norakoa kontatuko dizkigu Udane Arbeok. Donostiako Zinemaldiak 4. eguna du, ostiralean hilaren 19an ekin zioten hasiera galarekin, bertan Ester Garziari Donostia saria eman zioten. Aurreneko aldia da horrelako profila duen pertsona batek jasotzen duela, gaur egungo belaunaldientzat erreferente handia da, eta bestalde asteburuari begira jarrita izar handia joan etorrian ditugu, bai nazioartekoak bai bertakoak. Horien artean Angelina Jolie eta Palestinari erreferentzia eginez adierazi zuen bere herria maite duela, baina oraintxe bertan ez duela ezagutzen. Aurreneko egunetik Palestinar herriari maitasun eta babes handia ematen ari dira hemen bertan, Donostiako Zinemaldian, Palestinar banderak nonai ikusi ditugu eta amaiera azken egunera artere ikusiko dira beraien aldeko oihartzunak eta babesak. Astelehen honetan zentratuz, 2 euskal ekoizpen aurkeztuko dira, horien artean Los Domingos eta bigarrena Karmele. Karmele kontatzen duena da, gerra 1937an erbestera bikoteatek nola ihes egin zuen, Karmele Urrestik eta Txomin Letamendiak. Tartean da abesbatza eder bat, eta gaur bertan bereekin egoteko aukera izango dugu, baina gaurko protagonistak Karmele eta Los Domingos. Bilbon ikusgai daia da Dan Rosgaard artista holandarraren obra. Ledargien eta teknologiaren bidez, zerua itsaso urdin bihurtzen du, klima aldaketaren eraginari eta itsasmailaren igoerari buruzko hausnarketara gonbidatuz. BBK Fundazioak Dan Rosgaard artista holandarraren Waterlitz lana ekarri du Euskal Herrira, Bilbora, hain zuzen. Uraren indarra eta poesia esperimentatzeko artea eta teknologia uztartzen dituen lana da. Are gehiago klima aldaketaren eraginari buruz hausnartzeko eta planetarekin erlazionatzeko dugun modua birpentsatzeko gonbidapen gisa aurkezten du artistak. Sortzaileak zerua argi urdineko ozeano bihurtzen du, lezargien lente optikoen eta programazio sistema aurreratu baten bidez, eta uholde virtuala sortzen du. Horrela klima aldaketari aurre egin ezean, urmaiak zelan igo daitezken ikus dezake publikoak. Argi hoien azpian emozioa, hausnarketa eta ingurumen kontzientzia uztartzen dituen esperientzia kolektiboan murgiltzen dira bisitariak, etorkizun posibleak irudikatzera gonbidatuta. Artistaren hitzetan, lana etorkizun hobe baterako aktibatzailea da, urarekin bizitzearen zaurgarritasuna eta indarra nabarmentzen dituena. Obra gainera ez dela ingurumen mehatxu bat irudikatzera mugatzen azaldu du artistak, baizik eta naturarekin, teknologiarekin eta etorkizunarekin dugun harremanari buruz funtsezko galderak pizten ditu. Estreinatu zenetik mundu osoko hiri eta lekuetan ibili da artista holandarraren lana, esaterako New Yorkeko Nazio Batuen egoitzan.
Dan Rousgard artista eta diseinatzaile berritzailea da. Pertsonen, teknologiaren eta naturaren arteko harremana aztertzen dituzten proiektuengatik nazioartean ezaguna. Gazte-gaztetatik liluratuta sentitu zen fenomeno naturalekin, ala nola ipurtargi edo marmokekin, eta inspirazio horrek eman dio forma, zientzia eta natura elkartzen dituen obra bati. Ekimena BBK Banku Fundazioaren 10. urteurrenean kokatzen da, jasangarritasunarekin eta ingurumen kontzientziazioarekin duen konpromisua berretziz. Paul Laka Sorturen Bizkaiko arduradun politikoa izan da gaurko elkarrizketatua. Hona hemen kontatu diguna. Gaurkoan ere, aktualitatea jorratzen jarraituko dugu eguneko elkarrizketan, Barizko status politiko berria, estatuaren indarkeriaren biktimak, euskararen inguruko ebazpen judizialak edo eta herritarrek gauzaturiko protesta ezberdinen inguruan arituko gara hizketan besteak beste, eta horretarako 11. platoan daukagu Paul Laka Sortuko Bizkaiko arduradun politikoa. Arratsaldeon, mila esker etortzeagatik. Kaixo. Hasteko, ez dakit, nola kalifikatuko zenituzkete Euskal Herriak politikoki bizi izan dituen azken hilabeteak edo? Hilabete interesgarriak esango nuke, gauzak mugitzen doazenaren hainbat zertzela ikusi ditugu, ez? Zuke aipatu dituzu, estatuaren indarkeriaren biktimen aitortzen aurrera urratsak ematen goaz gutxinaka bada ere, bagoaz aurrera, nahiz eta batzuek desitxuratu nahi duten, herri honekin nahi duen bidea, protesta sozialek ere gora egiten dute, Palestinaren alde, baina baita ere pentsio duinen alde edo gutxieneko soldataren alde. Bueno, nik uste dut, garai interesgarriak bizi dituela herri honek eta demostratzen duela herri hau herri bizia dela eta badaudela aukerak aurrera egiteko. Ekimen zehatzei dagokienez, pasaden irailaren 18an ekintza bat gauzatu zenuten Kuelgamurosen, erregimen frankistaren aldarri izan den edo izaten jarraitzen duen tokian, oraindik ere korapiloa askatzeako dagoela plazaratzeko, zakit zer gehiago konta dezagukezun ekintza horren inguruan? Bai, ekintza hori askatzera lotuak sustatu dugun kanpainaren baitan kokatzen dugu eta esan bezala bertan egin genuen oraindik ere badelako frankismoaren eta fasismoaren simbolo funtzionala zaiena fasistei eta impunidade osoz oraindik ere bertan frankismoari gorazarre egiten zaiolako. Horregatik joan ginen ara frankismoak fusilatutako azken kideen, gure kasuan bereziki Txiki eta Otagi, baina baita Frapeko 3 kideen memoria antifasista bertara eramateko. 50 urte igaroko dira laster fusilamendu horietatik, 50 urte Frankoren heriotzetik, baina leloak dioen bezala, oraindik ere badaude korapilo batzuk garaian askatu ez zirenak, ez zituzten askatu nahi izan, lotuta mantendu nahi izan zituzten, trantsizioa deituriko garai historiko horretan, eta guk uste dugu korapilo horiek askatzeko badela garaia, badela momentua, eta aukerak egon daitezkela askatze horretan aurrera pausuak emateko. Eta horregatik egin genuen bertan, eta horregatik Txiki eta Otagiren memoria ekartzen dugu plaza publikora inoiz baino indar gehiagorekin. Espainiako estatuaren indarkeriaren biktimak aipatu dituzu, Txiki eta Otagi tartean, irailaren 27an 50 urte beteko dira fusilatu zituztenetik. Azken aldian, badirudi sektore batzuetatik behintzat polemika sortu dela haien figuraren, aintzatespenaren, omenaldien inguru horretan. Eta zuek kritikoak izan zarete honi dagokionez? Bai, kritikoak oso eta nik pertsonalki tristesiaz bizi ditut arduradun politiko batzuen adierazpideak, ez? PSeko kideak ikusi ditugu, Txiki eta Otagiren biktima izara aitortzen bai, baina euren referentzia antifrankista askatasunaren aldeko borrokalariena gutxi etzi nahian. Militante sozialista batzuk garaian protestetan ibili zirenak, ziurrenik lotxaz entzungo dituzte horrelako adierazpenak. Eta gero baita ere nik tristezia handiz ikusi nuen Aitor Estebanek egindako adierazpenak noiz eta momentu honetan nolabait Lauazeta eta Txiki eta Otagiren arteko trintxera bat irudikatu nahian, ez? Noski mugimendu politiko bakoitzak bere referenteak dituela, Txiki eta Otagi gure sentitzen ditugu, baina guk Lauazeta ere eta jakinda PNV-ko militante zela eta horrekiko errespetuz gure referentetzat ere hartzen dugu. Herri honi etorkizuna lapurtu nahi zaio eta herri honen iragana ere desitxuratu nahi dute batzuek. Eta uste dut, nahiz eta alderdikeri perspektiba batetik ulergarria izan daitekeen bestekiko distantziak markatzea, besteen referenteak gutxiestea, uste dut arriskutsua dela herri honek eduki ditzakeen referente
koralak horrela gutxi estea. Txikieto eta egi, lau azeta bezala, ez bakarrik abertzale ororentzat, baizik eta demokrata eta antifasista ororentzat, erreferente pisuzkoak direlako. Eta merezi dute, gorespena, merezi dute herri honen omenaldia zalantzarik gabe. Aipatu dituzun korapilo horietako bat, nazio edo erabakitzeko eskubidearen inguruan aipatuzun, nazio begirada horri eutxita, esan daiteke azken aldian baita erakundeetan, erakunde publikoetan eta presente egon dela, adibidez Gasteizko Legebiltzarrean pasadaen ostegunean izandako osoko bilkuran hitz egin zen Gernikako estatutua berritzarien inguruan, edo estatus politikoaren eztabaida hori izan zen. Zer iruditu zitzaizuen bertan Legebiltzarrean izandako eztabaida hori? Egia da, hemen urteak daramatzagula hitz egiten berdinaz, eta egia da, hitzetatik ekintzetara pasatzeko momentua guretzako heldu dela. Guk parlamentuan entzun zenaz, egin ziren analisi ezberdinak, eta uste dut badagoela konsensu handi bat analisien inguruan, garai ilunak aipatu zituen Pradales lehendakariak, etor daitezkeela, noren eskutik eta ultraeskuinaren eskutik, peperen eskutik tartean, eta gu ados gaude. Ados gaude, eta uste dugu horri aurre egiteko ez duela balio erresistitze hutsarekin, baizik eta hemen Euskal Herriak eraiki behar du etorkizun duin bat, parez pare jarriko dena garai ilunak etorriko baldin badira. Guk zentzu horretan positiboki baloratzen dugu, baina ikusten dugu nolabait analisi horrekiko koherentzian ez dela jokatzen ari. Eta estatus berriaren inguruan ari garela ere, preokupazio handia igertzen dugu PNV-ren partetik ustez horren inguruan, baina behin eta berriro agendaren zentrora ekarri nahi da, duela ia 50 urte adostutako Gernikako estatutu bat, gaur eguneko egoerari erantzuten ez diona. Eskumenak eskuratzearen kontra noski ez gaudela, guk ere aldugun guztia egingo dugu eskumen horiek eskuratzeko, baina uste dugu pantaiaz pasa behar dela eta beste norabide batera joan behar dela. Hemen badago konsensu bat, abertzaleen artean, dela analisi hau egiten dugu, garai ilunak etor daitezke herri honentzako, bere burujabetzarako arriskutsuak. Egiten dugu beste konstatazio bat, eta da hemen adostasun handiak egon daitezke estatus aldaketan aurrera pausuak emateko, horra nire galdera da, eta zeri itxaroten ari gara. Erabakitze eskubidea marrago horri markatzen duen indar politiko horri itxaroten, eta zergaitik. Hemen batzuek erabaki beharko dute, bagoaz estatusan aldaketak ematera, aurrera pauso bat ematera, edo badoaz, orain arteko aliantza zaharkitu bati eutxiz, gobernuari eta botereari eustera, eta erabaki beharko dute, eta argi eta garbi adierazi, besteok ere horren arabera jokatu dezagun. Guk esperantza daukagu, nolabait estatus berriaren alde egiteko, eta guk horretan emango dugu aldugun guztia. Azken garaian ere gizartea kalera irten da desentetan protesta egitera, arrazoi ezberdinengatik, bai hego eta bai ipar Euskal Herrian. Hego Euskal Herrian azken garaian bereziki esanguratsuak izan dira Palestinaren alde eta Israel Gazan egiten ari den genozidaren aurkako protesta horiek, gehien bat Espainiako bueltaren harira azkenak. Kriminalizazio saiakera bat egon dela uste duzu protesta horien inguruan? Uste dut hemen ere kalkulu erratuak eduki dituela PNV-ek. Nik uste dut lehen esaten genuen, analisi bat bai egiten dugu, konpartitzen duguna, datorrenaren inguruan, baina egiten du beste analisi bat publiko egiten ez duena, eta da hemen aldaketak badatoz, eta badatoz ez bakarrik, baina ezkerreko independentismoaren eskutik nolabait. Eta PNV aldaketa horien beldur da, ez daki nola kokatu aldaketa horien aurrean, eta beraz, nolabait, kasi etzai gisa irudikatzen du aldaketa horren momentuko simbolo izan daiteken esker independentismoa, eta Palestinako aferan ere berdina gertatu da. Palestinaren aldeko eta genozidiaren kontrako protestak identifikatu ditu EH Bilduren protestak balira bezala, ez dena egia, hor, jendartearen sektore oso zabalak egin dute bat protesta hauetan guztietan, baita euren oinarri sozialeko kidegoak ziur nago, eta protestak kriminalizatzeko saiakera bat egin dute, nolabait ezkerreko independentismoa ere zangotra batzeko. Baina gerora nik uste dut, Antxustegik berak egin zituen deklarazioetan hor ikusi zen, kontzientzia hartu zuten non dagoen euskal jendartea gai honekiko, eta gai honetan transversalitate oso handi bat dago. Israelek erabaki du Palestinaren aurkako genozidio bat gauzatzea, munduaren begien aurrean, eta jendeak erantzun bat ematen du.
Eta erantzun hori askotan arrakastatsua da, bueltan ikusi zen bezala. Jendeak ez zuen buelta gelditu nahi, jendeak hemen Euskal Herrian oso salea da, baina nahi zuena zen euren ahotsa entzun zedin. Eta uste dut hor, txarto kalkulatu zutela, uste dut atxera egin dutela, eta uste dut hori ere importantea dela, gai honek eskatzen duelako arduraz jokatzea eta gertatzen ari denari aurre egitea. Eusko Jaurlaritzak kasu honetan pasu gehiago eman beharko lituzke Israelgo gobernuaren aurkako nolabaiteko boikota edo mugak ezartzeko hemen, edo hala balitz zein planotan gauzatu beharko lituzke? Nik uste dut badela momentua, ez? Eta uste dut euskal jendarteak jada kontzientzia hartu duela guztiz, Israelek aurrera daraman genozidioaren aurrean Israel bera isolatzeko. Askotan, Sudafrikako apartheidaren erregimenaren kontrako borroka ere hartzen da, eredu gisa, eta uste dut badela egokia. EHUk orain hartu dituen neurriak esaterako neurri egokiak dira kontestu honetan, eta uste dut Eusko Jaurlaritzak hortik egin beharko lukela. Guk EH Bildutik ere proposamen bat eraman dugu, eta zentzu horretan doa. Nolabait, guazen gure esku dagoena egitera, Israel egungo genozidioa gauzatzen ari den bitartean isolatzeko eta derrigortzeko presio mekanismo, gure esku dauden presio mekanismo ororekin, genozidio hori gelditu desan. Protesta ezberdinetan egote para Euskal Herrian ikustakoetan gertatutakoari erreparatzen badiogu eta kontutan hartuta eremu administratiboak ezberdinak direla eta orduan ñabardurak egon daitezkela, eredu polizialek antzekotasunak dituzte Euskal Herriko eremu administratibo guztietan? Distantzio oso handia dela. Hego Euskal Herrian bi administrazio ezberdinetan polizia propioa badaukagu, eta udaltzainak ere baditugu udaletan, eta Ipar Euskal Herrian jendarmeak gaude, ez dago euskal poliziarik. Zentzu horretan, jada distantzia oso handia da. Izango litzateke hitz egitea hemen Guardia Zibila eta Polizia Nazionala eukitzeaz soilik. Orduan, Ipar Euskal Herrian noski distantzia handira gaude, eta Frantziar polizia daukagu Euskal Herrian bertan. Hemen ere, Espainiar polizia eta Guardia Zibila badaukagu, baina polizia propioa ere badugu, foruzaingoa eta ertzaintza. Guk uste dugu, zentzu honetan, eta sortzen ari den polemikaren bueltan edo eztabaidaren bueltan, ez ikusiarena egiten ari direla batzuk, eta uste dut jendartea konstiente dela. Hemen arazo bat daukagu polizia ereduarekin, hemen arkauten dimisioak egon dira, hemen arkauten etengabe daude salaketak ertzainen aukerak eta prozesuaren inguruan, salaketa oso larriak, homofobia, arrazismoa, euskarofobia, sektore sozial eta politiko batzuen kontranko erra poliziaren partetik horrek daukan arriskuarekin, hori dena daukagu. Eta ikusten ari gara protesta sozialetan ere ze esku hartze dituen ertzaintzak, eta hor badaukagu Gipuzkoan Amaiaren kasua, Uzian bukatu zuen, eta oraindik ere epaiketa atzeratzen ari da, Inigo Kabakasen epaiketaren oso antza handia hartzen ari da. Hor daukagu baita ere Gipuzkoako epaitegiek erabaki dute berriro ere Suarren kasua epaiketara eramatea, inori deklaraziorik hartu ez ziotelako. Hor ez da onargarria, Errekalden ere gazte bati barrabila sartatu zioten. Gauza horiek gertatzen ari dira, eta gertatzen ari den horren aurrean, eta ikusita ere espazioa sindikal horrek sortu zuen arrabotza eta buia guztia eta ze diskurtsoetatik gertu dagoen, ultraeskuinetik gertu, hemen elefante bat daukagu gelan, eta horretaz hitz egin behar da. Polizia ereduaz hitz egin behar da, osasun ereduaz hitz egiten den bezala, etxe bizitzaren inguruan hitz egiten den bezala, eta guk posizio bat daukagu. Eta hori defendatuko dugu, guk ez dugu polizian eman behar da ertzaintzan aldaketa oso bat, gertukoa, pedagogikoa, empatikoa, herri honek merezi duen polizia izan beharko litzateke, eta ez, gaur egun dena, oso, arduratzeko moduko ekintzak edarmatzana aurrera oso salagarriak. Alor poliziaretik, alor juridikora egingo dugu salto, euskara eta lanpostu publikoetako hizkuntza eskakizunei buruz hitz egiteko. Azken ugari plazaratu dira, azkena izan da Donostiako trafiko langileek ez luketela euskara bebi maila izan beharko, ez dutela beharrik. Euskara oldarraldi judizela pairatzen ari dela esan genezake, jarraitzen duela pairatzen. Zalantza gabe, oldarraldi judiziala, oldarraldi mediatikoa eta
sektore batzuek, politiko batzuen oldarraldia. Atzetik datorrena, baina nolabait askartu dena, ez? Eta batzuek irudikatu nahi dute euskara zapalkuntza vektore gisa, baina nolabide kontrakoan, ez? Hemen euskaldunoi ukatzen zaigu euskaraz hitz egin ahal izatea administrazio publikoarekin, euskaraz hitz egin ahal izatea esaterako poliziarekin, ertzaintzarekin, hor ere eztabaida eman beharra dago. Ez da posible Euskal Herrian euskaraz bizitzea, eta hori horrela da. Eta beraz, euskara da hizkuntza minorizatua, gutxitua, zapaldua eta euskaldunak zapalduak gara zentzu horretan. Gazteleraz bizi daiteke Euskal Herrian, inongo arazorik gabe administrazio publikoarekin, ez dago inongo arazorik gazteleraz bizitzeko. Eta hori da daukagun egoera. Horren aurrean, gutxitua dagoen hizkuntza batekiko politika publikoak epaiketa judizialen bitartez sartatzea, oso arduratzekoa da. Hemen behar dena da blindaje politiko, juridiko bat, blindaje soziala behar da, babes soziala behar da, uste dut hori egon badagoela, Euskal Herritarron gehiengoak euskaraz jakin edo ez, euskara edo ez, euskararekiko badauka errespetu bat, eta uste du euskaraz hitz egin ahal behar dela Euskal Herrian askatasunez eta berdintasunean, baina behar duguna da blindaje politiko eta juridikoa. Eta hori ere bada, nolabait, herri honek bere eskubideak blindatzea. Eta horretan bagoiltza, Euskara Legean aldaketak behar dira, hor eztabaida bat irekiko da, guk proposamen bat egin dugu, entzuteko prest gaude, kontua da, benetan lortzea, Euskal Herrian euskaraz bizi ahal izatea. Paulaka, mila esker amaikara etortzeagatik. Eskerrik asko zuei egon bidepenagatik. Gaurkoan, Aria taldearen dantzaren iraultza bestearekin amaituko dugu saioa. Gogoratu, Amaikaren webgunea eta sare sozialak eskuragarri dituzuela informazioa zabaldu nahi izanez gero. Mila esker zuen arretagatik, ondo izan eta bihar arte. Dantzan